Alaitasuna lurrean, badatorregun sentia. Alaitasuna lurrean, gu salbatzera dator jainkoa. Jainko zuzen zintzo, guta jarren erruki, agindu zenun salbatzailea, zure seme alabori arren bidali. Alaitasuna lurrean, badatorregun sentia. Alaitasuna lurrean, gu salbatzera dator jainkoa. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, zenide maiteok, abendualdiaren azken eguna dugu. Bueno, azken eguna ez dugu, azken liturgia dugu, azken eukaristia, bihar bezperako eguna ospatuko dugu, eta gure jangoikoari gaurko egunez eskerrak ematen diogu, prestatzen lagundu digulako, geure anima prestatzen lagundu digulako, eta geure animan badagoelako lekutxon bat jangoikoaren jaiotza jaio alizateko. Eskerrak ematen dizkiogu gure jangoikoari. Eta bihotz eskerti horretan, presta ezagun bada eukaristia, gaurko eukaristia hartzeko gai izan gaitezen. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Jainko guztidun beti erekoa. Zure semeak aragi hartu zueneko jaioteguna hurbiltzean otoitz egiten dizugu. Maria Virginaren zabelean aragi hartu eta geure artean bizi izan zuen zure hitzak, Jesu Kristo gure jaunak. Ager dezaigula zure zerbitzari ezerezoei errukia. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Malakiasen profezia liburutik. Honela mintzo da jainko jauna. Hor bidaltzen dut neure mezularian ere aurretik bidea prestatzera. Eta berehala etorriko da bere santutegira, zuek bila zabiltzaten nagusia. Eta irrikatzen duzuen ituneko mezularia. Horra non datorren, dio jaun alguztidunak. Nor jasan haren etorrera eguna, nor zutik egon ura agertzean, urtzailearen sua bezala izango da, garbitzailearen lixiba bezala. Urtu eta garbitzeko eseriko da. Zilarra eta urrea garbitzen diren bezala, alaxe garbituko ditu lebiren ondorengoak, jaunari opariak behar bezala eskain diezaizkioten. Orduan atsegin izango zaio jaunari, Judako eta Jerusalengo oparia, lehengo garaietan bezala. Ara, Elias profeta bidaltzen dizuet, jaunaren eguna handi izugarria etorri baino lehen. Gurasoak semealabekin eta semealabak gurasoekin adiskidetuko ditu, lurra hondatzera etorri beharrik izan ez dezadan. Jaunak esana, izan bihotz eta jaso burua, hurbiltzen ari baita zuen askapena. Izan bihotz eta jaso burua,
hurbiltzen ari baita zuen askapena. Azaldu neri jauna zeure bideak, erakutsi zeure bideskak, gidan azazu zeure leialtasunean eta irakatsi, zu baizara nere jainko salbatzailea. Izan bihotz eta jaso burua, hurbiltzen ari baita zuen askapena. Ona eta zuzena da jauna, bidea erakusten die pekatariei. Apalak zuzen bidez daramatza, bere bidea erakusten die apalei. Izan bihotz eta jaso burua, hurbiltzen ari baita zuen askapena. Jaunaren bide guztiak maitasun eta leialtasun, haren ituna eta aginduak gordetzen dituztenentzat. Bere barrua azaltzen die jaunak begirune diotenei, bere ituna ezagutarazten die. Izan bihotz eta jaso burua, hurbiltzen ari baita zuen askapena. Aleluia, aleluia. Herri guztien erregea, Elizaren giltzarria, zatoz eta salba ezazu, lurreko hautzez egin zenuen gizakia. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aurra izateko denbora bete zitzaionean, Elisabetek semea izan zuen. Jakintzuten auzokoek eta aideek zein errukia handia agertu zion jaunak, eta zorionak ematen zizkioten. Jaio eta 8. egunean aurra erdeintzera eraman zuten, eta aitaren izena jarri nahi zioten, Zakarias. Amak ordea esan zuen, ez, Juan izango du izena. Esan zioten, ez duzue zenitartean inor izen hori duenik. Orduan, aitari keinuka galdetu zioten zein izen eman nahi zion aurrari. Eta hark, oholtxo bat eskatu eta idatzi zuen Juan du izen. Denak harriturik gelditu ziren, bat-batean mingaina askatu zitzaion Zakariasi, eta hitz egiten hasi zen eta jainkoa goresten. Beldurrak hartu zituen auzoko guztiak eta Judeako mendialde guztian zabaldu zen gertatuaren berri. Entzuten zuten guztiek, beren baitarako esaten zuten, zer izango ote da ume hau? Zeren jangoikoaren eskuan arekin baitzegoen. Jaunak, esana? Eskerrak zuri jauna. Ume bat jaio da, Zakarias izena hartu behar du, aita eta bere aurrekoak hala zutelako, baino ama altxatzen da eta ezetza esaten dira. Garai hartan orain dela 2000 urte, erabaki potenteak gizonezkoak hartzen zituzten. Emakumezkoak baiezkoa esaten zuten eta tira, ez zaukaben besterik egiteko, ez? Baina naiz eta garaiko legeak edo garaiko bideak hala izan, gure jangoikoak horiek alde batera uzten ditu eta emakume horren ahotsatik ematen du bere bidea, ez? Eta horrek erakusten digu askotan gure jangoikoaren
hitza entzun alizateko, ez degula egin behar danak egiten dutenak. Normalean danak egiten duten hori ez da gure jangoikoa. Ez da gor gure jangoikoa. Porque batzutan ahazten dugu, eta askotan esaten dugu sinisten degula jangoikoarengan. Baina sinistu berra daukegu baitare etxaiarengan. Zan edet, jangoikoak bere bidea ematen duen bezala, etxaiak ere bere bidea ematen du. Jangoikoak gu salbatu nahi gaitun bezala, etxaiak ez du hori nahi. Beraz, bi bide daude. Eta desgraziz, multzo haundi horretan dauden anima guztiak etxaian menpe bizi dira. Eta hau pixkat tetrikoa ematen du, ez da? Baina niri kasorik ez egin eta irten mundura, begiak zabalduta. Nun dago familia, nun dagude baloreak, nun dago balore horien artean errespetua, nun dago autoridadea, ez elizakiko, udaletxekiko, poliziakiko, gurasoekiko, irakasleekiko, eta horratzetik lanketa handi badao. Eta horratzetik, memori edo inteligentzia handi badao. Eta ez da gurea, Ez da gurea. Gure jangoikoak eraiki nahi duen hori dana, zerbait ona dalako guretzat, etxaiak bota egin nahi du. Baina bota nahi du, gu konbentzitzen zerbait ona egiten ari garela. Eta hor, da, arazo handiena. Pentsatzen dugu zerbait ona egiten ari garela, eta ez. Gure jangoikoari eskatzen diogu, argi eduki dezagula, jangoikoaren ahotsa entzun nahi balin badegu, jun gaitezela leku gutxien daon lekuta. Gaur egun leku gutxi horiek dauden lekuan horietako bada Eliza. Eta Elizak zergatik dago hain hutsa. Elizak askotan eta gehiagotan esan beharko luke guri on egiten diguna. Eta guri on egiten diguna askotan ez zagu gustatzen. Ez zaitezkun beste emakume batekin zure Andrea balimaukazu zure familian. Hainbeste gauz, ez da? Eta hori ez dago modan. Zainduzazu zeure espiritualtasuna, ez da? Eta ez bizi apetentziak ematen zaitun bidetatik aurrea, ez? Abar eta abar. Eukidezagula kontzientzi klaro bat hortan, ez? Eta konfiantza izan dezagula gure jangoikoarengan, eta gure jangoikoak jartzen duen pertsona guztiengan. Muchas veces para escuchar la voz de Dios, tenemos que tener claro que Dios no habla hoy día, y tampoco nunca ha hablado así, a las grandes masas. Dios habla de uno en uno. Podía hablar a grandes masas y convertirse un montón de gente y pero empezaron siendo 12. Y llegó un momento en donde quedaron 2 al pie de la cruz. Y desde ahí
vinimos todos los demás. A trancas y a barrancas, ahí andamos, pero ahí vinimos los demás, ¿no? Y tenemos que darnos cuenta de lo que se pone en moda normalmente no es de Dios. Si quieres perder tu alma, siga las modas. Esa es la vida, ¿eh? Si queremos perder nuestra alma, si yo quiero perder mi alma y me da igual la salvación, voy a seguir las modas. Y no tengo que hacer nada malo, ¿eh? Pero sigo las modas. Y eso me llevará a alejarme de Dios, a no cuidar ese potencial interior que tengo dentro en mi alma. Hoy le pedimos al Señor que seamos conscientes de toda la profundidad que tiene nuestra alma si la cuidamos. Que seamos conscientes de todo el bien que podemos hacernos y podemos hacer a los demás si cuidamos con nuestra relación para con Dios. 3 ámbitos para que un cristiano sea cristiano de verdad: que cuide la oración, que cuide los sacramentos y que cuide la caridad. Esos 3: oración, sacramentos y caridad. Pues pedimos al Señor que tengamos firmeza en estos 3 aspectos de nuestra vida, para que Él ahí también nos dé la luz. Jesusen bide eraitzaile eta mesulari izan zen batailatzailearen jaiotza gogoratu dugu gaurko evangelioaren zatian. Juan izenak jaun errukitsu esan nahi duela kontuan izanik, zuzen dezaizkiegun eskariak errukitsu dugun jangoikoari. Kristau elkarte osoa eta elkarkide bakoitzak izan gaitezela gaur egun Jesusen mesulari gartxu, geure jokaera zuzenez eta geure hitz bizkorgarriz. Eska dezaiegun jaunari. Gorrotoa, etsaigoa, besteak menperatu naia, indarkeria eta eraman ezina nagusi diren munduan, eguberri jaia gerta dadila, bakerako eta zuzentasunerako dei. Eska dezaiegun jaunari. Batzuen gogorkeriak eta ankerkeriagatik torturak, tratu txarrak, baztertzeak, gozeak eta eriotzaera sufritzen ari diren guztientzat, izan gaitezela kristauok zenide errukior. Eska dezaiegun jaunari. Jaunaren afaria ospatzen ari garenok, beraren errukia eta onginaia gozatzen zer den badakigunez, izan gaitezela eguberritan eta beti bihotz bera eta eskuzabala. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakaren lanak sortua. Hau sengo zaigu, betiko zorinaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakaren lanak sortua. Hau sengo zaigu, betiko zorinaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Guk egin alditugun jainkozko gurtzarik bikainena den opari honek, adizkidetu gaitzala erabat zurekin, jauna, geure salbatzailearen jaiotza bihotz garbiz ospa dezagun. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, gora bihotzak,
eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen zuri eskerrak matea. Egoki eta zuzen bedinkapen eta gorapen kantu zu gorestea. Diren guztien egile eta helburuzaren aital guztiun beti erekorri. Zuk eskutuan utzi diguzu aintzaz eta almenez jantzirik, eta geure historiaren jaun eta epaile eginik, zure seme Jesukristo gure zeruetako deietan agertuko den eguna eta ordua. Egunu izugarri baina antxatxu hartan mundu honen irudia galdu egingo da, eta zerulur berriak jaioko dira. Orduan ospez beterik azalduko zaigu jaun bera, dator orain geure bidera. Gizaki bakoitzaren gan eta gertaera bakoitzean, guk sinizmenez onar dezagun eta maitasunez haren erreinuan zain bizi gaitezen. Horregatik, haren azken etorrera itxaroten dugula, aingeru eta santuekin batean, zeura intzari goratzarrea abesten diogu. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna, zeru goienetan, bedeinkatuazu, jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada sandu behar duek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire, oraigarri. Hau da, sinizmenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zure izkerkamenez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur horitzen ditugun Maria Pilar, Sebe, Ana Mari, Mikaela, Valentin, Juan eta Susana. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarrengu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiek batean goretzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun, gure eta zeru eta zerana, santu izan bedi zure izena,
etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu nezgero. Ez gaitzazutziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan zure errokiare esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet neure pakea ematen. Begira zure lizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaio zu lizari pakea. Eman batasuna, errage bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zukendan dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, iz nahi zinor zunere etxean zartzeko, baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz. Jesus maite, maite, maitea, izan beti, amen, gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus jauna zerala, Jesus badakigu, ez bazaitugu ere, leialki zerbitu. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Egin dezagun otoitz. Emaguzu jauna, zeure bakea, zeruko doainez aze gaituzun hoi.
Geure artera datorren zeure seme maiteari argiak pizturik eta gogotsu bidera irten gakizkion, errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin. Eta bedenkaz itzatela jangoiko alguztidunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Aingeru Batek Mariari dio graziaz betea jangoiko jaren semeari emango diozu sortzea goizarratxeta eguerditan amagorezten zaitugu hain gero haren hitzak berak guk ere zaten ditugu. Ezkerrik asko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagun bihar elkar ikusten dugu, gogoratu arratzaldeko 7:00 mesa izango dugula, bezperako mesa. Gau on bat izan dezazuela.